2024 urte historikoa izan da Euskadiko berrikuntzarako. Lehen aldiz, ikerketa eta garapenaren arloko inbertsioa 2000 milioi eurotik gorakoa izan da. Mugarri horrek berresten du berrikuntza dela antolakunde mota guztien lehiakortasuna bultzatzen duen motorra. Marka guztiak gainditu diren urte honetan, berrikuntzaren euskal agentziak Innovaskek aurrera egiten jarraitu du, iparra garbi izan da, gizartearen esparru guztietan berrikuntza sustatzea. Gure 908 entitate bazkideen atxikimendu osoarekin eta berrikuntzako 90 eragilek osatutako sarearekin egin dugu. Administrazioak, enpresak, hezkuntza, zientzia eta teknologia arloetako eragileek eta entitate sozialek elkarrekin egindako lana funtsezkoa da herrialde gisa jarraitu ditugun helburuak lortzeko. Eskerrik asko! Euskadi goi mailako berrikuntzako eskualdea da. Europako liderren taldean egotea du helburu eta guk guztiok herrialde horretako agentzia osatzen dugu. Gure jarduera askoren muina zientzia, teknologia eta berrikuntza planak ezarritako helburuei erantzutea da, sistemaren ahulguneei soluzioa emateko. Aurrera pausuak eman ditugu emaitzei begirako lanean, eta hobera egin dugu adierazleak betetzeko bide horretan ere. Horren bestez, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren planaren aginte taulako helburuetan ere hobera egin dugu. Gure herri honetan, enpresa txiki eta ertainak dira ekonomiaren bihotza eta zutabea, eta herri horretako berrikuntzaren agentzia gara. Enpresa txiki eta ertain hoien ahalmen berritzailea handitzea da gure lan ildo nagusietako bat. 2024an 982 hartu dute parte berrikuntza bultzatzeko antolatu ditugun jardueretan. Azpimarratzeko 2 adibide izan dira. Batetik, Innovaskek Esprirekin eta Eusko Jaurlaritzarekin batera bultzatzen duen Azin Nova programa. Horri esker, 364 berrikuntzarako 489 proiektu jarri baitituzte martxan. Eta bestetik, Lan Mentoring, Lanbidek, Euskal Enplegu Zerbitzuak belaunaldi aldaketa bermatzeko martxan jarritako programa, dagoeneko eskura ete guztientzat. Berrikuntzan eskualde liderra izango bagara, etorkizunera begira aukera berriak bilatu beharko ditugu. Innovaskeren 2024ko prospektiba txostenean, euskal entitateetan eragina duten megajoerak identifikatu genituen, baita berrikuntzako joerak ere. Eta gida bat landu genuen berrikuntza irekiari nola ekin eta berrikuntza ekosistemetan nola parte hartu azaltzeko. Eskualde liderren artean egoteko ezinbestekoa da kanpoan lehiatzea ere. Hori dela eta, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sistemak nazioartean leku nabarmenagoa izateko helburuarekin egin dugu lan. Europako programetan parte hartzen laguntzen diegu enpresei, Enterprise Europe Network sareko euskal nodoaren bidez. Hori guztia elitzateke posible izango Euskadiko berrikuntza ekosistema eratzen dugun eragileen lankidetza publiko-pribaturik gabe. Lankidetza testuinguru horretan, 2024an. Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren esparruetan martxan jarritako 13 plan, estrategia eta programa babestu ditugu. Hitzarmen estrategikoak sinatu ditugu Euskadin berrikuntza sustatzeko funtsezkoak diren erakundeekin. Eusko Jaurlaritzarekin lan egiten dugu ikerketa, garapen eta berrikuntza nazioartekotzeko. Zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sarea indartzeko. Berrikuntza sustatzeko eta sozializatzeko. Zientzia, teknologia eta berrikuntza plana monitorizatzeko eta STEAM hezkuntza estrategia ezartzeko. 3 foru aldundiekin ere lankidetzan jardun dugu. Baita Beaz, Garapen eta Arabako kuadrilekin ere, berrikuntza lurralde osora eramateko eta edatzeko. Eta Gasteizko udalarekin, zuzeneko eskuartzea izan dugu tokiko eteetan. Gainera, bat egin dugu zientzia, berrikuntza eta unibertsitate ministerioaren egiturako CDTI zentroaren PIDI sarearekin. Horri esker, ikerketa, garapen eta berrikuntzaren arloaren finantzaketa publikoari buruzko aholkularitza zuzena emateko eragileen zorroa handitu dugu. Euskal Herriko Unibertsitateko doktoretza sarearekin ere hitzarmen bat sinatu dugu, doktore gaien artean berrikuntza sustatzeko. Eta lankidetzaren mugak zabaltzen jarraitu dugu 2024an.
Akitania Berria eskualdeko berrikuntza agentziaren batzar nagusira gonbidatuak izan ginen. Baita adimen artifizialari buruzko Euskal Foroaren nazioarteko batzarrera ere, eta Dubaik sustatutako Global Future Society elkartean sartu gara. Euskadin berrikuntzaren errendimendua ebaluatu dugu, eta zientzia, teknologia eta berrikuntzaren arloko politikak garatzen laguntzen duten txostenak eta azterlanak egin ditugu. Adibidez, Euskadin eta lurralde historikoetan ikerketa eta garapen arloaren eta berrikuntzaren egoera zehazteko analisia. Euskadik eta haren ingurune ekonomikoak berrikuntzarako duten ahalmenaren analisia. 2030 zientzia, teknologia eta berrikuntza planaren tarteko monitorizazio eta ebaluazio txostenak. Edo 2024an Euskadin ikerketa eta garapen arloko inbertsioaren estimazioari buruzko txostena. Proiektu zirraragarria gara, orainean sendo sustraitua, baina batez ere etorkizun handikoa, eta gure oinarriak sendotzeko euskal gazteen artean zientziarekiko eta teknologiarekiko interesa sustatzen dugu. Zientziaren, teknologiaren eta berrikuntzaren inguruko jakintza gizarte osoari helarazteko. Formakuntza berrikuntzan izeneko programa zabala diseinatu dugu, Euskadiko enpresen eta entitateen gaitasun berritzaileak hobetzeko. Lanean jarraitzen dugu, egunero, biharko Euskadi berritzaile hori eraikitzeko. Innobaske, berrikuntzaren euskal agentzia.